Artistak bere artelanaren modelo izatea erabakitzen duenean, erretratua autoerretratu bihurtzen da. Bere begiradaz baliatzen da subjektibotasunetik bere burua eta nortasuna aztertuz, teknikak eta adierazpenak probatuz, eta sorkuntza eta identitatearen arteko loturak sortuz. Euskadiko museo eta bildume gordetzen duten funtsen artean badaude teknika desberdinak erabiliz egindako autoerretratuak, grabatuak, marrazkiak, eskulturak, pinturak, argazkiak edo bideograbazioak. Nabarmentzekoak dira artistek beren estudioan egindako autoerretratuak, Arte Ederren Bilboko museoak gordetzen duen grabatu eta margolan hauek bezala. 1886an Fernando de Amarika ere bere estudioan erretratatu zen, diban batean eserita paleta eta pintzelekin. Amarika familia aberats batean jaio zen, zuzenbidea ikasi zuen, baina bere familiaren iritziaren aurka pintore izatea erabaki zuen. Badirudi autoerretratu honetan autu hori aldarrikatu nahi izan zuela. Arabako Arte Ederren museoak Díaz de Olanoren bi autoerretratu ere baditu. 1900eko marrazkian odolaren teknika erabili zuen eta eserita eta erakusten ez duen kuadro bat margotzen agertzen da. 1912ko artelanean bere estudioan begirada zuzenarekin jada pintore bezala finkatuta. Carmelo Ortiz Delgea euskal paisajistarik ezagunetarikoa da, baina hainbat erretratu ere margotu zituen. Arte Ederren Bilboko museoan dagoen marrazki honetan 18 urteko margolari gaztea azaltzen zaigu. Durangoko Arte eta Historia Museoan dagoen Andres Najelen akuafortea ere adierazgarria da. Autoerretratu postmoderno honetan tirantedun kamiseta jantzita eta paperean marrazten sarkasmo eta irreberentzia gestoarekin autoerretratatzen da Najel. Emakume artistek autoerretratuak autoafirmazio gisa erabili ohi zituzten gizartean eduki beharreko lekua aldarrikatuz. 20. mendean identitatearen bilaketa gai bereziki femeninoa bihurtu zen. Rosa Valverdek hainbat autoerretratu margotu zituen eta haietan bere ezaugarri fisikoak ez dira erraz antzematen. Ni margotzen izeneko lanean kolore nagusiak arrosa eta urdina dira eta gainazala laua da. Bi plano ikusten dira, hurbilenean aurpegi abstraktu bat, ezpainak eta betaurrekoak dituena. Eskuinekoan asto bat, besoa mihisean margotzen, odolez bustitako behatzarekin artistaren kontrol osorik gabe. Isabel Bakedanoren autoerretratuen artean atzeko zaurrera agertzen direnek dute interes berezia, berak hainbeste maite zuen ezkutatze jokoarekin eta bakardadearekin lotuta. Honetan, artistaren irudia ispilu batean islatzen da. Beste mihise eder honetan bere lagun Rafaelekin Sunion lurmuturrean agertzen da. Paisaiak erromantizismora garamatza eta artista berriro ere bizkarra ematen azaltzen da. Erretratuaren eta autoerretratuaren bilakaera testuinguru kulturalari lotuta dago eta sarri teknika berriak erabili dira kezka pertsonalak eta artistikoak adierazteko.